Orduan ez zanoan bezala, egunero espezial jaten. Oain ez dakizu ze jarri, ne? Orduan, guk beti ondo handa ziginen. Jaten ginen, aurretikan sopa itezan. Sopa de fideo generalia. Eta, aragik egosi ja, nola jartzezan, jaten ginen sopai. Eta gehon horren izaten ginen potajet. Potakia, bien zea, babarronak ezin izaten genitun denak. Babarron klase askotakoa, gorriak, txuriak, da baita zeak, bainak asko, bainak gudaran, eta asak, bestela eta denetetik, berdurak denetetik, enekan. Oietako potajeat, baina sopa lemezi. Eta sopa itezan aragik jakin, aragik puskaua, itezan ebakiua, bako izintzako pusketa bana, eta potakin ondoren puskaua. Jaietan, como estra, aragi puska horri jartzen zizaion, tomatia, o piperrak, hola, zeitezan, hola. Eta izen berezitasun... Ez, berezitze igandetakoi. Estarrak baragen ditun, etxien izaten genitun, olaskuak eta oioak baita, eta genuen orduan menestra de pollo, menestra de gallina. Menestra de gallina, saldain lemezik, ozeake, menestra. Eta herri ebali mazen, oiaskua. Nio, hola, jate zian orduan oiaskua, zeak, estrako izian. Eta geho, aragilare, zeitezan, txuletak eta olakoak jate zian. Eta arraia berriz, arraia kertzezan. Eta arrauzak egenik, eskin. Guk ez genuen, bazarri askotan, txerrik azten dute guk ez genuen, azten txerrikik. Eta orduan, den leheno, niku gure zabeino, lehenuo, hola jatemen zuten. Txerrikiak, etxeko txerrikiak, enteako ze. Guk nola ez genuen, zeaik, txerriken, gauzai, aragila beti jate genuen. Beti, egunero esan dituten betxarat. Modu batea, obestea. Eta gero ondoren, kafia. Eta postria izaten genuen, etxeko fruta, azten zanien, fruta. Eta jaitako itezigun amak, krema. Krema, konzu, ez da jartzen zituen zeak, batitu, klara, eta oba kremen gainean jarrita. Hola, oizte genuen, oiztela arrozko notxe. Oso ondo jaten genuen di, oso ondo. Eta esatitxuten bezala, amare izan du, kozinera izan du, gaztetan, eta arrek kozinan ondu ikasizun. Eta kozinera ona genuen, eta oso ondo jarritako gauzak izaten genitu beti. Eta gure itxien izatezan ama zukaldaako. Eta geho batzaren launtzezun, baina zukaldian, eta etxeko lanak egiten eta hori denak, kastigak egiten genitu. Miertzen konparak eta zea guztiak, kastigak. Geho zela irajarri jonbier izaten gendun, baina etxia hola gobernatzen genuen,